lekak oriotar estilora, patata krema eta gorringo mazeratu batekin. Eta zergatik orion gaudelako. Eta herri guztiek ez dute prestatzeko modu edo izen bat. Kasu honetan bai, lekak garaiko produktu bat eta oriotar estiloa, baratxuria, kaiena pixkat, ozpina eta olio erre bat. Produktu edarra. Azteko, osagaiak, lekak, patata, gurina, esnegaina eta piperrauts beltzak, baratxuria, kaiena, arrautza eta soja pikin bat. Gorringo mazeratzeko. Hauekin, sekulako platera prestatuko dugu. Bueno, basti tokatzen da. Lekakin hasiko geha, leka bakoitza, 3 edo 4 pusketatan moztuko du. Kasu honetan, azkarrago egosiko dira modu honetan, beraiek denboraren neurtu beharko dute, eta gero mokau egiterakoan finago geratuko da. Zati txikixoa, krematxua, bueno, hau da gura postua. Vale. Orduan, leka gehituko txugu, eta kolore berde potente hartzen momentun, azkar roztutze izango da gakoa. Edo, kontrolatu denbora, zuzenean ondoren olio erretan pasatzeko. Modu horretan prestatuko ditugu. Lekak martxan dauen bitarten, patatak egostea tokatzen da. Lekak eta patatak martxan, urrongo pausua, arrautza, mazeratzea izango da. Lehen da bizi, oinarrin, ondora ez itxasteko, soja pikin bat, eta gorringoa, zuringotik separatzeko, eskua garbi eta batetik bestera. Eta bain, sojakin estali egingo dugu. Baina sojakin estaltzeko trikimailu txiki bat kontuan izan behar da. Soja flotatu iken baitu hortaz, papel pusketa bat hartu, papela hartuko du soja saltxa, eta gainetik bustiko du gure gorringoa. Hau, alde batean utziko dugu. Behin lekak, kolore zoragarri hau dakaten momentun, iragazi ura kendu, eta bero mantenduko txugu. Bueno, urea ikeko, egoste uran, ikin bat gorde, gurina, esnegaina eta patata gehitu eta birrindu. Piperrauts beltz ikin bat, eta birrintzera. Faltatzen gozakarra, errezeta honi izena ematen dion prozesua, olio erre, batxuri olio errea. Eta horretarako, nola ez, batxuriak eta kaiena, hotzean. Jarri, eta zer desberdintasun dau, hotzi motatzen daitzugu alaia beruen. Baratxuria oso azkarra erretzeko arriskua izango genukela, olioa beroa egongo balitza hasieratik. Eta berdin, momentu honetan, kaiena punta txiki bat. Ona. Ikusten, baratxuriak dantzan, momentu honetan, ozpin txantxa txiki bat gure lekairi, pare bat gehiago ezkio. Eta betu, ja kolorea hartzen hasien momentun, kontu handiz, honek zipriztin du gaitzak eta Iepa! Eta ze urtetzen jako? Zugarri eta? Ozpina kanpora atera zegulako eta ozpin horrek katalizatu egiten du olioa. Baina ikusi zu ez dala ezer pasatzen, ez da kurrika aldeiteko zu bat, seikun ditzatzen dalako. Zatereratzen hasteko, lehenengo pausua, gure patata krema. Oinarrian jarriko dugu, gure leka gutxi batzuk. Itxura garra daka. Erdi jarriko txugu. Eta gorringoan eta sojan indar hori, ze mototza, grasixe pixkaten platerra, jo ze? Ba, testura gorringoa, munduko saltxeik onena dalako, eta sojak gazitasun puntu bat. Gure bainak oriotar estilora, patata parmentiarra eta gorringo mazeratuarekin. Duda barik, proposamen finalista, Hortxakasper.